Kaixo ikasliek eta kaixo familia, zelan doa tamabostaldi honetako lehen egunek. Badakit gogorra izen aldala, baina ez itzi denborie pasaten ezerrin barik. Horretarako gure lehengo proposamenagaz joango gara. Proposamen hau musika eta mugimenduko ikaslientzako enge dau, eta erdizke itxi dugun aste horretan talde batzukaz azitze dekogu. Orduen, geurtik aurrera ja, etxekoak azbehiteko aukera ukingo dozue. Lehenengo eta behin, espazioa. Espazioa egon gela atontzen badugu apurtxu bet nahikoa izango dela uste dut. Bestalde batetik, altaboz txikitsu batzuk biekoguz musika ipinteko. Eta lurrien joango dan materizelarako guk ustaiak erabiliko doguz. Baina zuek erabili aldo zuzie postitzak, erabili aldo zuzie kolorinetaz margoztute horri batzuk. Edo margolarizek erabiltzen dabien zelo hori bebai ipinitze lurrien edo sokak bebai erabili aldo guz. Eta erabiliko dugun musika ariketa haueiteko Michael Firen Shadow on the Wall izango da. Jolas hau bikoteka egingo da. Eta zuek aukeratutako materiala lurrean jarriko dugu. Txandaka jolasten da, eta bakoitzak 8 pultzotako 2 konpas bete beharko dira. Estribilloetan alborantz egingo da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8. Errepikapena zure bikoteak egin beharko du berdin. Alboruntz estribilloetan berriz ere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8. Estrofetan ordez, aurreraka egingo dugu txandaka ere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8. Bikotekideak guk egindakoa errepikatuko du. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8.